Gaueko 10:51 Senarrek irabazi dio Egigureni, Lauterdiko B serieko, final laurdenetako ligaxkako B multzoko lehen jardunaldiko lehen norgehiagoka 22 eta 20 nagusitu da taungo aurrelaria, eta honen bestez lehen postua eskuratu du. Gogora ezagun, bi pilotarientzat gaurkoa izan dela lehendabiziko norgehiagoka, eta honen bestez lehendabiziko puntua esan bezala Beñat Senarrentzat izan da. Julen Eiguren batetik beserieko lauterdian esperientzia duen pilotaria, urte asko daramatzana bertan jokatzen, jada, pentsa, 2019an debuta egin zuenetik geroztik txapelketa guztietan aritu da lauterdian beserian, eta gehienetan gainera multzo buru izanez, aurten ere alaxe egokitu zaio Senarrekin batera, eta denetan oso maila txukuna eman du, eta naiz eta txapelik ez duen irabazi, final askotan egonda. Eta bestetik, Beñat Senarrek joan den urtean jada oso sentsazio onak utzi zituen lauterdian, profesionaletara iritsi zen momentuan bagenekien, buruz burukoa zela behar bada bere espezialitate nagusia, baina lauterdian ere erakutsi zuen jokatzen badakiela, eta gaurkoan demostratu du. Hasieratik oso deseroso eduki du Egiguren, eta 12-5 aurreratu da. Lehen etenaldirako da, 12-5 hasieran hor partida nahiko berdinduta joan da, baina Egiguren oso bigun ikusi dugu hasiera horretan, eta horrek kondenatu du norgehiagokaren bigarren zatian Azpeitiako aurrelaria. Ez nuen espero inondik inora ere Egigurenen alako hasierarik, oso bigun ikusi dut, sakeak eramaterakoan eta asko kostatzen zitzaion, pilota asko gainera etorri, frontisean jartzerako garaian ere komeriak zituen, eta Beñat Senar berriz oso ongi pilota abiadurarekin mugituz, abagunea zuenean tantoa ongi bukatuz, eta egia esan oso sentsazio onak utzi ditu. Baina bigarren zatian partida aldatu egin da. Nik esango nuke Eigurenek behar bada jada partida galdutzat ikusi duela, ez baitzen soilik 12-5 atzetik zioala, baizik eta oso kaskar jokatzen ari zen. Defentsan kamuts, erasoan zituen abaguneetan ezin bukatu, eta nik uste presioak kentze horrek edo bigarren zatian mesede egin diola Azpeitiako aurrelariari, eta horren ondorioz pixkanaka gehiago jokatzen hasi da. Bestalde esan beharra daukat lauterditik sakatze honek Egigureni erasan egiten diola, hori nahiko garbi geratu da gaurkoan, gehiegi baliatu behar izaten du frontisa, ez da botea oso aurrera eramaten duen pilotaria, eta horrek ere noski kondenatzen du, baina horrela egokitu da, eta honetara egokitzea tokatuko zaio Egigureni. Baina bigarren zatia oso bestelakoa izan da, kasu honetan Julenek asmatu du, bai saketikan hasita, baina batez ere boleaz egin dio minik eragarria, eta gero bolearen osteko bigarren pilotaka da horretan batez ere, baina boleaz, ia bolea guztiak bihurritu ditu ezker hormara, eta hori zen egin behar zuena, Beñat Senarren hankazulo handiena behar bada ezkerrez defentsako lan horretan dago, eta hor, saiatu denean, boleaz bota eta eraman, eta gero berriz ere boleaz bota dionean, bai esan oso fin aritu da Egiguren, eta horren ondorioz partidari buelta ematea lortu du. 17 eta 12 joan da aurretik Senar, baina hortikan komeriak lanak eman dizkio erruz gainera, eta hor partidak arriskua zuen Senarrentzat, izan ere, hasieratik oso alde eduki du, ataungo aurrelariak, baina gero bapatean une horretan partidak ies egiteko zorian izan du, eta Egigurenek berriz, irabazi egin du, azkenerako 18 eta 17 aurreratu da,
baina gero amaieran Senarrek egia esan defentsa bikaina erakutsi du eskuinez batez ere, pilota zai asko eraman ditu eta Eguiguren ere ikeragarri kosta zaio tantoak egitea, tantoak landu egin behar izan ditu benetan Eguigurenek, eta horrekin esan nahi dut bere merituz eman diola bueltan norgehiagokari, baina azken zatian pilota batzu galdu ditu, Senar ere finaritu da, ez dio presio horrek jan, Eguigurenek norgehiagoka iraultze horren presio horrek ez dio jan, eta ondorioz 22 eta 20 merezimendu osoz irabazi du Beñat Senarrek, baina Eguigurenek ere sentsazio onak utzi ditu azkenerako partida hasiera azteko modukoa izan da, defentsan esan dugu bezala sakeak eramaten eta Senarren pilota luze hori eusten oso kamuts aritu baita, baina bigarren zatian jokoaren ekimena berak eduki duenean, jakindu tantoak amaitzen, jakindu tantoak landu eta pazientzia edukitzen, eta beraz, oraindik beste 2 partida ditu, ezin da esan kanpoan geratu denik, are gutxiago -2ko tantoa beraxa duenean, baina oraindik ere beste 2 partida geratzen dira eta ea horietan zer gertatzen den. Gogoratu beraz, Senarrek 22, Eguigurenek 20 Azkoitian.